Ongi etorri egun berri batera. Gaur ekainaren 15, osteguna, gurekin elkarrizketatu bat izanen dugu, Javier Mangado, historiazalea eta Iruñeko zezen-plazaren inguruan zenbait kontaketa azalduko dizkigu. Baina lehenengo goazen betiko edukiarekin. Goazen orain gaurko efemerideekin. Gaurko egun batean, baina 1300en Bilboko hiria sortu zen. Urte batzuk geroago, 1677an, lehen giza odol transfusioa egin zuen Jan Baptiste Denis medikuak. 350 mililitro ardi odol isura aldatu zizkion 15 urteko gazte bati, baina geroago hil egin zen eta Deniseri hilketa egotzi zioten. Egun berean, baina 1934an, Mikel Laboa jaio zen. Eta bukatzeko, 1977an, Espainiako lehen hauteskunde demokratikoak Franco hil ondoren. Orain ikus ditzagun aste honetako agenda. Ostegunean, kantu eta hitza musika zikloaren barne nahiak nahi kontzertua eskainiko du Oko Andre Maria plazan arratsaldeko 8etan. Sarrera doakoa lekua bete arte. Euria eginez gero kontzertua erraldoien txokoan izanen da. Ostiralean, streamerrak filosofo berriak, hitzaldia Laban, Iruñean, arratsaldeko 6:30etan Elena Agirre Erizeren eskutik. Bestetik, bertso poteo feminista Burlatako kulturetxetik hasita, arratsaldeko 7etan, Maili Ane Txoperanekin eta saioa Alkaizarekin. Jerejef elkartearen aldeko ongintzazko kontzertua Paz de Ziganda helduen abesbatzaren eskutik. Gainera, elkarteak Senegalen egiten dituen proiektuekin laguntzeko ekarpen ekonomikoa egin daiteke. Arratsaldeko 7:30 Kaputxinoen elizan. Paz de Ziganda helduen abesbatzaren kontzertua, Carlos Irueko Kaputxinoen eliza, Iruñean kontzertua. Kontzertua ekainaren 16an arratsaldeko 7:30 Carlos Hirugarreneko Kaputxinoen eliza izango da. Jerejef erakundeak Senegalen osasunaren eta hezkuntzaren inguruko proiektuetan lan egiten du. Eta bukatzeko, Gurerara, improvisazioa eta musika urbanoa, Erreniaga parkean Iruñean. Improvisazioa eta musika urbanoa Oskar Estangaren eskutik, arratsaldeko 8etan Erreniaga parkean. Ariketa musikal honetan kultura urbania eta euskara, bertsolaritza eta musika batzen dira. Estanganak publikoak proposatutako gai edo pertsonaien inguruan improvisatuko du. Estilo ezberdinetako musika oinarriak erabilita. Reggae, hip-hop, trap, flamenko, saltsa. Eta bukatzeko larunbatean kaleak gureak dira. Kalean distortzioak, plazara, Iruñean hitzaldia. Errealitate hurbilei zirrikitua handitu. Kalera atera eta egunerokoari distortzioak sortu. Landutako irakaspen guztiekin jolastu. Idoia Tapiak eta Oier Zúñigak zerbait egin nahi dugu, baina ez dakigu zer hitzaldi zikloi itxiera emango diote kaleak gureak dira. Kalean distortxoak saioarekin. Goizeko 10etan, plazaran, 18 eta 30 urte bitarteko gazteentzat. Ikus dezagun gaurko egunkarien azalek zer dioten. Diario de Notiziasen geroa baik negoziatzeko leialtasun eta konfiantza konpromisoa eskatu dio PSN-eri. Koalizioa ez da hiru alderdiek egiten zuten lehen bilerara aurkeztu eta horren berri eman zien sozialistei. Argazkian, Irantzu Muñozek ezkerrean eta Kristina Bertolok eskuinean odola ematen dute lehen aldiz. Izenburuan, tantaz tanta, dozenaka pertsona Iruñean Adonako autobusan odola ematen. Beheko berrian, ikasleen 97,83%k gainditu du unibertsitatean sartzeko ebaluaketa, hau da, selektibitatea. Eta gutxienez 120k 13tik gorako nota dute. Alboko albistetan, Feijok bere printzipioak lurperatu ditu eta Voxekin egindako itunak justifikatzen saiatu da. Behan, Peraltak dagozkion 3 medikuetatik bakarra dauka. Jarraian, gutxienez 79 migratzaile hiltzen dira Greziako uretan arrantza-ontzi bat ondoratuta. Futbolean, 21 urte azpiko Eurokopa, Aimar Orozen erronka berria. Eta azkenik, UEFAk klub bielorrusiar bat bota du 10 ondorioz. Diario de Navarran titular nagusian, iaz sute boladak kaltetutako udalerriek salatu dutenez, ez dute laguntzarik jaso. Bere funtsekin ordaindu behar izan dituzte konponketak. Argazki nagusian, hegazkin txiki batean 100 urterekin,
Beireko Domingo Egea bere alaba Gemarekin agertzen da hegaldiaz gozatzen, Eduardo Zenborain pilotuari esker. Alboko albistetan geroa bai ez da PSN-erekin zuen bileran aurkeztu negoziazioaren erdian. Behean, use frogan onartutakoen kopurua 87,83% igo da. Faltsesen galdutako boto batek airean utzi du larunbateko osoko bilkura. Eta azkenik UPNek Lodosako alkatetza partekatzea proposatu dio PSN-eri. Garako berri nagusian Agur Salu zuzendari, Javier Salutregi Mentxaka kazetari eta egineko azken zuzendaria atzo hil zen 72 urte zituela. Azalaren ezkerraldean, PSNek eta Geroa Baik talka egin dute parlamentua osatzeko. Behean, Otegik esan du betoa ez dela sigla batzuk jartzea, baizik eta ideia politiko batzuei. Eskuineko berrietan, klima aldaketaren legeak anbizio falta dela dio EH Bilduk. Behean, gutxienez 79 migratzaile hil dira Greziatik gertu izandako hondoratze batean. Bukatzeko, Osakidetzak aurreikusten du udan gutxienez 43 zentro ixtea, osorik edo zati batean. Berriaren titular nagusiak dioenez, Geroa Baik ez du PSN-erekin negoziatuko, gobernu ereduaz bermeak izan arte. Koalizioko ordezkariak ez dira gertu sozialistekin eta zurekin Nafarrarekin hitzartuta zuten bilerara. Solanaren arabera, Txibitek elkarrizketaren arauak aldatu ditu eta konfiantza urratuta dago. Argazki nagusian Javier Salutregi, eginekoa hasieratik amaierar arte. Egin egunkariaren sortzailetako bat eta azken zuzendari izan zena hilda. Jarduera horregatik ia 8 urtez preso eduki zuten Espainiako Auzitegi Nazionalaren erabakiz. Beste berrietan, NBek inoiz baino desplazatu gehiago zenbatu ditu, 110 milioi. Alboan, Jaurlaritzak malgu jokatu du euskararen eskakizunekin. Behean, petrolearen eskariak goia joko du gora. Behean, petrolearen eskariak gora joko du 2026an, Nazioarteko Energia Agentziaren arabera. Eta amaitzeko, Izaskun Rekalde pantaiak euskaraz mugimenduko bozeramailea zendu da, 45 urterekin. Euskal Herria Irratiko berri nagusian, Geroa Bai ez da bilerara joan, PSNek aurretik buruz buruko bilera bat egiteko konpromisoa aurratu duelako. Unai Ugalde parlamentuko presidentetzarako hautagai aurkeztuko du Alderdi Sozialistaren sostengua ziurtzat jo gabe. Eskuinean goikaldean, Geroa Bai ez da bertaratu PSN-erekin eta zurekin Nafarrarekin zuen negoziazio bilerara. Behean, bertarizkun EH Bilduko burlatako alkategaiaren hitzetan, eskuinak privatizatutako zerbitzuak berreskuratzeko legegintzaldia izanen da burlatan. Gaurko eta biharko eguraldiarekin goaz orain. Gaur, giro eguzkitsua nagusitzen joango da ostegunean. Barnealdeko bailara batzuetan behe-lainoa izango dugu lehen orduetan eta ipar isurialdean behe-hodeiak izango dira. Lainoa bizkor desegingo da, baina iparraldean behe-hodeiek gehiago iraungo dute. Hala ere, eguerdi ingururako ostarteak zabalak izatea espero dugu. Horrekin batera, temperaturak gora egingo du eta maksimoak 23-27 gradu ingurukoak izango dira. Barnealdean, kostaldean baino altuagoak. Haizea ahul ibiliko da, eta eguerdian eta arratsaldean iparraldekoa nagusituko da. Ostiralean, uda giroa izango dugu. Temperatura maksimoak igo egingo dira berriro eta 26 eta 31 graduren bueltan ibiliko dira. Barnealdean, kostaldean baino altuagoak izango dira bestea behin. Haizea ahul ibiliko da, eta arratsaldean brisa ibiliko da. Zeruan erdi mailako dei eta goi-hodei batzuk agertu arren, giroa eguzkitsua izango da. Arratsalde gau partean, bero-hodei batzuk gara daitezke. Arratsalde gau partean, bero-hodei batzuk gara daitezke, batez ere mendebaldeko mendi inguruetan, eta bertan ez da baztertzen puntualki zaparrada trumoitsuren bat botatzea.
ongi etorri gaurko lehenengo elkarrizketara. Gaurkoan Javier Mangado, kolaboratzailea eta historiazailea gurekin dugu, Iruñeko zezen plazen historiaren inguruko zenbait kontu aipatzeko. Ongi etorri eta arratsaldeon, Javier Mangado. Zer moduz? Berdin, ongi eta zuek. Beno, konta iguzu nola hasi zen Iruñeko zezen plazen historioa? Bueno, hasi, aspaldikoa eta ez dago jasota dokumentuetan, tradizioz betidanik esan da, hemen, zera Nafarroan eta Iruñan bereziki, zezen zaletasuna oso handia eta oso ongi errotuta zera herrian izan dela. Orduan, kontu hori, ez zezenketak egiteko gaur egun ezagutzen ditugun bezala. Baizik eta zezenekin jolasak egitea eta korrika eta hola, zera aspalditik, historian ja galtzen da. Lehen egiten zena zen, aipatu behar da, zezenen kontua Europan oso errotuta ere bai egon zela, Grekoen garaian ere bai, agertzen dira hainbat iruditan eta hola, eta hemen ere bai. Herriko kontua zela, beti. Herrikideek parte hartzen zuten jolas horietan. Gero, nolabait esateko nobleek eta konturatu ziren, hor zegoela oso giro polita edo oso erakargarria zela eta hartu zuten haiek ere bai beren gain. Eta noblen ospakitzunak egiteko egiten ziren zezenketak edo jolasak. Nolakoa ziren jolasak? Mota askotakoak. Gaur egun oraindik mantentzen dira batzuk, adibidez, sokamuturra. Sokamuturra, garai hartakoa, historia barna oso aspaldikoa da. Eta forzadoak, oraindik Portugalen egiten dute olako suerte edo mota berezi hori, los forzados. Eta da, kuadrilla handi bat, ez era mutil, zezen bat korrika bizian hasita geratzea. Eta hemen Iruñan askotan ikusi ditugu. Eta gero, dobladoreak eta hola, jolas horiek ere bai egiten ziren, ez? Iruña izan Pamplona, izan baino lehen zen Las Pamplonas esaten zen, hiru burgo osatuta bai zegoen, ez? Orduan, hiru hiri edo hiru hirigune ziren independienteak haien artean, eta orduan bakoitzak bazuen bere toki berezia zezenekin jolasteko. Adibidez, Navarreria hiria, hasierakoan, han egiten zuten, orain gaur egun artxibo nagusia dagoen Zabalgune, San Fermin Aldapakoa, Eliza, inguru hori zen. Gero, San Zernin burgoan egiten zuten, edo Kontseiluko plaza, orain San Francisco plaza inguru horretan egiten zuten, eta gero San Nikolas Elizaren aurrean, orain plaza den horretan egiten zen. Eta han egiten ziren jolasak. Eta behin bateratuta, Carlos Hirugarren erregeak bateratu zuenean hiria. Noiz bateratu ziren? 15. mendean, aurten ospatzen da, 600. urte hurrena, ez? Orduan, behin bateratuta, geratu zen, erdian, lehen zen tierra de nadie, burguen arteko eremu zabal bat, gaur egun Gazteluko plaza dena, eta orduan ura erabiltzen zen, zezenketak egiteko, beste hainbat jolas eta divertimentu askoren artean, ziren jolasak, torneoak egiteko, soro bezala ere bai erabiltzen zen, azoka, multiusos bat zen, ez? Eta orduan, zezenketak hasi zirenean arautzen, bizkanaka araua jartzen, lehendabizikoa zen, jolas espontaneoa, ez? Orduan,
esiz mugatu zen eremu bat, Gaztelua plazaren barruan bertan, gaur egun San Nikolaseko eskaileretatik txapitela karrikaraino lauki bat. Lauki horretan bi alde ziren etxeak, eta beste bi alde armailak. Armailak, zurezko armailak, eta haiek montatzen eta desmontatzen ziren Sanferminetarako. Montaketa luzea zen, maiatzan hasten ziren montatzen, eta uztailean desmontatu, Sanferminean pasatuta, desmontatu, eta hori egiten zen nahiko azkar, desmontatzea beti da erreza, ez? Baina kontua da beti geratzen zela urtean, maiatza, ekaina, uztaila, hiru hilabete, Gazteluko plaza nolabait hipotekatuta, ez? Ordan oso deserosoa zen, hiriarentzat oso deserosoa zen. Eta ordan ja hasi zen bilatzen irtenbide bat, batez ere kontuan hartuta, inguruko hirietan zezen plaza finkoak zirela, eta hemen ez, eta gainera ez zegoen, zerbitzuak ziren nahiko kaskarrak, erizaindegirik ez zegoen, adibidez, zezenak sartzen ziren gaur egun Orfeoia dagoen etxe horren azpiko ikuluan, hori zen ikulua, gaur egun jatetxe bat, da? Hori zen ikulua, ordan deserosoa zen. Eta ordan ja hasi zen pentsatzen, eraiki behar da bat. Kontua da, kudeaketak izan zirela oso zailak. Ze, Iruña, Pamplona, da oso hiri estrategikoki oso garrantzitsua estatu mailan. Dokumentutan agertzen den Pamplona izendatzen diote antesala y entrada de las Españas edo lako zerbait. Eta zergatik esango zenuke hori dela? Europatik penintsulan sartzeko bide errezena delako, Orreagan barna. Bestela, Pirineo guzia dugu. Eta gainera, erdira, Katalunia aldetik ere pasa daiteke, baina mutur batetik sartzen zara, gero diagonalean sartu behar duzu, ez? Eta hemendik zuzenean. Orduan beti, Nafarroa konkistatu ondoren, erregen iaia obsesioa zen gotortzea, Iruña gotortzea. Horregatik arresiak, ditugun arresiak, geratzen zaizkigunak, oso arresi potenteak dira, eta ziren potenteagoak oraindik. Eta orduan, pentsatu behar dugu, Nafarroa izan zela konkistatuta. Orduan, etxaia, gotorleku bat egiten baldin bazue, hiri bat gotortu, beti da defendatzeko kanpo aldera. Baina hemen etxaia zegoen barruan ere bai. Orduan, defentsa zen kanpo aldera eta barru aldera ere bai, horregatik egin zuten Ziudadela. Eta Ziudadela zegoen esituta ere bai barru aldera. Eta seguritate militarra ziurtatzeko ezin zen eraiki deus, ez kanpora aldera eta barru aldera, hainbat metrotan. Adibidez, barrura begira, San Anton karrikatik Ziudadelaraino ezin zen deus eraikin. Orduan, klaro, non jarri zezen plaza? Orduan, hori zen problema bat, ez? Beti arresien hurbil zegoelako. Orduan, erregen baimena ezen lortu. Ezen lortu 1820 piko arte. Eta orduan ja hasi zen pentsatzen, azkenean lortu zuten, ez, baimena, eta egin zuten lehendabiziko zezen plaza finkoa. Eta jarri zuten, orain Karlos Hirugarrena, Gaiarre antzokia eta inguru horretan, han jarri zen lehendabizikoa. Han zegoen lehenago Karmeldar oinutzen komentua, monjak ziren han. Baina Mendizabalen desamortizazioa gertatu ezkero, geratu zen utzik, desakralizatuta, ez?
Eta aprobetsatu zuten batez ere, komentua parte bat, baina batez ere zera baratza handia zuten, zezen plaza egiteko, eta han egin zen. Eta horren, problema izan zen, hasieratik hasi ziren problemak, ze eraikuntza izan zen nahiko kaskarra. Orduan, akatsak agertu ziren berehala. Akats horiek joango areagotu ibili ziren. Zemotako akatsak. Zirrikituak, zementazio akatsak batez ere, eta azkenean arriskutsua suertatu zen, ez? Eta orduan, udalak erabaki bat hartu behar zuen, eta gorabera batzuk ondoren ere bai, hemen gauzak ala primera ez dira ateratzen sekulan, gorabera batzuen ondoren erabaki zuten eraistea, arras egitea, eta beste berri bat eraikitzea bertan, toki berean. Hori egin zen, eraitsi eta berria eraiki bitartean iragan ziren 2 urte, 1850 eta 11. Orduan, 2 urte zera zezenketari gabe, ezinezkoa. Orduan, egin zuten beste behin-behineko plaza bat, Binkulo plazan. Han kokatu zuten, kentzeko eta jartzeko, zen ere bai. Arresitik oso hurbil, baina militarrek baimena eman zuten azkenean, eta lortu zen, 2 urtetarako lortu zen. Eta orduan, zezen plaza, Gazteluko plazan zegoenean, enzierroak ere bai, aspalditik egiten ziren. Enzierroak, bazetorren gaur eguneko tokitik eta ibilbidetik, baina estafetaraino heldu gabe txapitelatik sartzen zen zezen plazan, ez? Plaza, Binkulo plazan jartzean, hori ja ezinezkoa zen. Orduan, ondoan, oso hurbil zegoen San Nikolaseko portala, Arresietan. San Nikolaseko portala zegoen Carlos Hirugarrena zine aretoak ziren tokian, San Ignacio Eliza eta inguru horretan, ez? Orduan, handik askatzen zituzten zezenak eta eramateko zezen plazara, Binkulo plazaraino, ez? Ibilbidea da oso motza, 101 metro eskaz. Orduan, jendea zegoen pozik, baina 2 urtetarako baldin badabintzat, irentsiko dugu eta irentsi zuten, ez? Kontua da, ja 52an, zezen plaza berria egina zegoen, guretzat zaharra zena, berria egina zen, eta hemen agintariak beti izan dira enzierroaren kontra. Osea, ez dute, kontra agerian ez, baina beti susmoekin eta rezeloak eta hola, eta ez zuten maite enzierroa, beti istiluak sortzen zirelako, ez? Eta orduan, pensatu dut, oso ongi, jarraituko dugu San Nikolas portaletik sartzen, zezenak, eta Gaiarrean txoki, orain Gaiarrean txokia dagoen tokiraino heldu. Cortes de Navarra, karrikatik, ez? Total, beste 1 metro, ez dago besterik. Eta orduan bai jendea zutan jarri zen, ez? Hori ezin da, eta ez dugu onartuko, eta total, hori, enzierro gutxi egin ziren, eta ja hurrengo urtean egin zen ibilbide, gaurko ibilbidea, estafeta karrikatik araño. Kontua da, estafeta karrika muturrean, bazegoela bihurgune itxi bat, sartzeko, plazan sartzeko, gaur egun ez dagoena, gaur egun da beste bihurgune bat, beste aldera, baina oso zabala. Eta orduan, zezen plaza egin zen, zezen plaza hori zen, ezen borobila, zen poligonala, alde astokotakoa. Oraindik geratzen da bat, nik uste dut, Jerez dela fronteran, nik uste dut, oraindik plaza hura dela poligonala, gainerako guztiak dira borobilak, ez? Orduan, jazta, betiko, plaza hori betiko, ez. Eta zer gertatu zen. Hori da. Osea, Iruña hasitzen, jendea etortzen eta populazioa handitzen, eta ez egoen modurik sartzeko. Orduan, zabalgune bat egin behar zen. Zabalgunea egiteko
tokia proposena da Lautada, hegoaldera. Eta, baina, klaro, han zegoen Gazteluko plazan, hegoalde aldean, bazegoen antzoki nagusia, gero Gaiarri antzokia izan zena, ixten, eta atzean zezen plaza. Horan, hori zinezkoa zen, zabaldu behar zen han bidea, Carlos Hirugarrena etorbidea hain zuzen, eta kendu behar ziren antzokia, Gaiarri antzokia, garai horretan ja bazen Gaiarri antzokia, eta zezen plaza. Zabalgunea eraikitzen hasi zen, arresiak, alde horretako arresiak bota egin ziren, eraitsi egin ziren, dena arras egin zen, eta etxeak eraikitzen hasi ziren, ez? Orduan, zezen plaza bota zen. Bota zen, 1928an hasi zen ja botatzen, eta berria eraikitzen, gaur egun ezagutzen duguna. Hala ibili ziren 2 urte, eta 22an ja, zezen plaza berria inauguratu zen. Baina antzokia oraindik bertan zegoen, bere tokian. Total, ziren etxeak eginak ja zabalgunean, baina pasatu zinen. Handik iragan ezinean, Gaiarri antzokia bertan zegoelako, erdi-erdian. Eta orduan, pasatu ziren oraindik 9 urte, 31 arte, 1931 arte, antzokia han egon zen. Gero ja, desmontatu, ez zuten eraitsi, desmontatu egin zuten, eta gaur egun dagoen tokira pasatu zuten. Eta han hasi zen ja gure azkeneko zezen plazaren historia. Hori da. Eta zezen plazen kontuarekin jarraituz, gaur egungoa Miserikordia etxekoa da. Hori da. Baina aurreko 4 zezen plaza norena ziren? Udalarena, udalatzen jabea nolabait esateko, eta administratzailea eta hori guztia, ez? Kontua da, Iruñan, oso ohitura zarra izan da, aspalditik, zezenketetan eta antzerkietan, garai hartan esaten zen, las comedias. Bi ikuskizun horietan lortzen zen dirua, beti ongintzarako erabiltzea, ez? Hasiera batean zen, umezurtzeentzat, umezurtzak, guraso gabeko umeak biltzen ziren etxe batean, eta orduan etxe hori mantentzeko. Eta gero, Miserikordia etxean sortu zenean, 18. mendearen hasieran, orduan hori ere laguntzeko izan zen, ez? Eta orduan, zezen plaza berria eraikitzeko udalak ez zuen dirurik. Pentsa ezagun, orain dagoen zezen plaza, oraingo zezen plaza, dagoela eremu batean, eta eremu hori zen fuera puertas, hemen esaten den fuera puertas, arresitik kanpo zegoen. Eta hori guztia zen, imaginatzen baldin badugu, Txantreako bidea, Txantreako aldapa, hori zen sakana. Alde batetik arresia, jeistean, ezkerraldean arresia, Tejeriako arresia, gaur egun oraindik badago Aztarna, eta eskuinaldean Deusez, eremuak eta sakana. Orduan, alde hori nibelatu egin behar zen, lautada bat osatu, eta horregatik orain dago beste arresi bat, zezen plazaren azpian badago arresi bat, eskailera batzuekin, ez? Eta orduan, lana oso kostosoa izan zen, ez? Dirua sartu behar zen, lehendabiziko orubea egokitzeko eta gero eraikitzeko. Eta orduan, udalak ez zuen dirurik horretarako, ez? Orduan, pentsatu zuten ateratzea lehiaketa libre batera. Enpresario batek hartzeko eta beste toki jaia guztietan egiten den bezala, ez? Baina, tradizio horri eutsita nolabait, Miserikordia etxeak hartu zuen pixka bat iniziatiba, ez? Eta egin zuen eskaintza bat. Guk eraikiko dugu plaza hori, baldin eta orubea, ematen baldin udalari, ez? Orubea doan, ematen baldin badiguzue,
eta ados, udala ados. Eta gainera, eman zien, Misericordietzkoei eman zizkien, zezen plaza zaharrean ziren material, soberako materialak ere bai. Zezen plaza zaharra, azkenean erre zen edo erre zuten. Hor dago beti zarantza bat, ez? Orduan, zur guzia, botatzeko, jaia guzia botatzeko zen. Baina zerrailak edo olako beste hainbat materialak bat ziren. Orduan, aprobetsatu egin zituzten, gainera zera udalak, udala oso alde zegoen, zera iniziatiba horrekin, ez? Eta udalak ere bai eskaini zien nolabait porrot egiten baldin bazuen zera Misericordietzak, orduan zera udalak hartuko luke bere gainetik zera zorra, eta orubea bere jabetzaren pean geratuko zen berriz, ez? Eta orduan, horrela geratu zen. Horrek beste aldetikan sortu zituen hainbat istilu haien artean, ez? Udala eta Misericordietzaren artean. Zergatik? Nahiz eta alkateak eta zinegotzi asko alde egon, beste zinegotzi batzuk, eskaz batzuk, baina batzuk, baziren, gu jartzen baldin badugu orubea, material asko ere bai, eman dizuegu. Zera, berma ere bai, eskaintzen dizuegu. Orduan, nor da plazaren jabea, gu udalak. Eta bestek ez, Misericordietzak, eta ja idatzita dago, dokumentatuta dago, eztabaida hori izan zen luzea, 20 urte, pasa ziren, argitu arte, eta azkenean argi geratu zen, edo adostatu edo euskalo zer, baina argi dago Misericordietzea dela jabea, gaur egun. Eta Misericordietzak antolatzen ditu bai zezenketak, bai entzierroak, bai barrakak ere bai, beste hainbat, nolabaiteko probetsu baitu. Eta zer motatako jendea joaten zen lehen zezenketak ikustera? Herria, batez ere herria. Noblezia gehi? Noblezia bai, noblezia ere bai, baina herria. Ikuskizuna da herrikoia, nire ustez, herrikoia. Gero ja, nobleziak nolabait hartu zuen, bere ganatu zuen ere bai, ez? Ordan, beti, adibidez, Gazteluko plazan, begiratzen baldin badugu zera hori Orfeoia dagoen etxe hori zen La Casa del Toril, zezentokiaren etxea. Badaude 3 solairu, gaur egun badago balkoi luze bat, bigarrenean bakarrik, baina baziren 3etan. Eta orduan, han jartzen ziren agintariak, errege ordea, lehendabiziko errege ordea, klaro. Gero alkateak eta polizia nagusiak eta militarrak, agintariak eta hola, eta nobleak ere bai. Eta gero, gainerako balkoietan, orain Iruña kafetegia dagoen etxe hortan eta gainerako etxeetan, balkoiak alokatzen ziren gaur egun bezala. Eta diru ederra lortzen zuten, jabeek. Eta orduan noblezia hor nonbait kokatzen zen, eta aldiz tendidoan, orain esaten da tendido, dirudienez hitz hori dator ekintza horri, montatzeko eta desmontatzeko ekintza horri, esaten zitzaiolako tender los tablones, tender los armailak, tender los tablones. Ez eraikitzea, ez eraiki, ez montatu, tender. Eta orduan, hortik tendido. Orduan, tendidoan jartzen zen, herriko jendea, batez ere. Eta jarritzen du berdin. Orain, gaur egun, badago nahiko banaketa bitxia, kuriosa, toki guztietan gertatzen da gauza bera, ez? Eguzkipeko aldea eta itzalpeko aldea, ez? Itzalpeko aldea, sombra esaten dena, ez? Hor jende nagusia, formala, adituak joaten dira, zezenketa ikustera joaten direnak, eta baloratzera eta gozatzera. Eta beste aldean, herria, peinak eta hola, hori montatzera, bere montajeak egitera eta hola, ez? Uste duzu zezenketak gaur egun dutela hainbeste garrantzi
lehen baino, Hemen bai, hemen bai, jarraitzen du, jarraitzen du. Eta froga dago, egun hauetan, zabaldu da EPEA, abonoak berritzeko, eta egun guztietan, atzo egon nintzen handik, inguru hartatik, eta sekulako hiladak daude, sekulako hiladak. Osea, nire anaiarekin elkartu nintzen atzo, bertan, kasualitatez, eta berak abonoa berritzera joan zen, ni ez naiz ezen zalea, eta ez naiz joaten, ez? Baina bera bai, eta esan zian, bueno, hiladan nengoen bitartean, kalkuloak egin ditut, osea, zegoen jendearekin, eta egun zabalik egongo diren eguna kontuan hartuta, bera kalkulatu zuen 14.000 badira, abono berritu zirela, gutxi gora bera. Gehi, kanpoko jendea gero. Eta pentsazagun, gaur eguneko edukiera zezen plazakoa da, iaia 20.000 pertsonen dako. Ordan, 20.000-tik 14.000 baldin badituzu ja ziurtatuta, ordan, ez da negozio makala. Gero sarrerak aparte, egunean bertan erosten direnak. Erosteko sarrerak eta hori guztiak aparte. Naiz eta mugimendu antitaurino handi bat sortzen ari den, ez? Bai. Ikusten ditugu gero kalean manifestazioak, kontzentrazioak. Eta hemengo jendeare, bai, Eta gero zezenketa plazak betetzen dira. Bai, betetzen da, hau bai. Hau, Gero hori da, bai, besteak Iruñekoa. komila artean. Nik hartuko nituzke komila artean beste zezen plazak. Baina hau bai, ikusiko dugu aurten. A ber, nola, igual nire nahiaren kalkulak nahiko goitik hartuta daude. Baina ikusiko dugu, orain arte, bueno, bete da. Eta eraiki zenean, bueno, susmoa eta zalantza handia zegoen, ze pentsazagun, gaur eguneko plaza, eraiki zenean, gero izan dira zabalkuntzak eta historiak, ez? Baina gaur eguneko plaza eraiki zenean, 1922an, 13.000 ikuslerako zen, sartzeko 13.000. Eta Iruña osoan, 31.000 persona bizilagun ziren. Osea, hori betetzeko, Iruñeko biztanlegoaren herena joan behar zen. Eta gaur egun zenbateko espazioa dago? 19.000, iaia 20.000. Bere momentuan izan zen, eta ez dakit orain gaur egun igual ere bai, ba omen zen munduko hirugarrena, edukieraz, hirugarrena, lehenengo Mexikokoa da itzela, gero Kolonbiako bat, baina ez da erabiltzen, eta hirugarrena hau. Osea, da oso edukiera handia du. Eta zergatik uste duzu hartu duela inbeste fama? Iruñeko. San Fermina. Bueno, Hemingway alde batetik, eta... Hori galdetu behar nizun, zerk suposatu zuen Hemingway San Ferminetara etortzea 1923an, ez? Bueno, izan zela. 23an, bai, aurten betetzen da eungarren urte hurrena, ez? Bere lehendabiziko bidaia egin zuenean, Suposatu, nik uste dut, eta jende askok, eta aditu askok, uste dute handitu, gehiagitu egin dela haren eragina, ez? Hemingway baino lehen bazen oso famatuak, San Ferminak biziren oso famatuak, eta jendea etortzen zen. Eta mugatik beste aldetik ere bai, etortzen ziren. Orduan, areagotu egin zuela, bai, dudik gabe, zabaldu egin zuela, Nobel saria jaso zuen, orduan bere fama izan zuen, liburu bat fiesta, The Sun Also Rises. Horri buruz, Ferminei buruzkoa da, orduan, dudik gabe, zabaldu zen, estatu batuetan behintzat, eta munduko mailan bai zabaldu zela. Baina, berez ja bazegoen ospea eta izena. Esaten da ere, bai, egun hauetan egin dira oso hitzaldi eta ekitaldi interesgarriak Hemingwayri buruz
ospatzeko hori, eungarren urte hurrena dela, ez? Eta orduan, hainbat mito eta historia, pues, bueno, jarri dira agerian, ez? Ez zirela egia. Askotan esaten da, urtero etortzen zela, adibidez. Eta ez, 9 aldiz etorri zen. Eta 9 aldi horietatik, 7, osea, gehienak, 20. hamarkadan. Gero 50. hamarkadan beste 2, baina ez hainbeste, Gero Gerra Zibila hemengoai errepublika zalea zen. Orduan, zera diktaduraren garaian, ezen hemendik agertu. Agertu zen 53 eta 59 barkatu. Etorri zen, baina zera agindu batenpean. Osea, zuk politikaz ez hitz egin, Eta ez, ni zezen buruz txingo dut, eta ez nahi sartuko saltzetan. Orduan bai, bestela ez, bai. Orduan, bere fama eman zuela, bai, dudik gabe. Baina hainbesterako, ez hainbesterako, seguruenik. Atzo egon zinen, zezen plazen inguruan, bisitagidatu bat egiten, konta iguzu... Euskeraz gainera egin genuen, Euskeraz egin zenuen. Bai. Eta jendea joan zen? Bai, 40 bat lagun bildu ginen. Osea, euskerako ekitaldiak beti, euskerazko ekitaldiak, beti izaten dira nahiko minoritarioak, ez? Baina ez, eta jendea zain geratu zen. Eta igual, irailean errepikatuko du. Eta ze kuriositate kontatu zenituen? Pilo bat. Baina horrela... Zan ziren, bi ordu nahiko intenso. Pues hau guztia. Osea, zezen plaza zarrak, non eta nola zeuden, gero ere bai, zezen plaza berriko zera hainbat bitxialdi, adibidez, hemengo zezen plazak beti izan dira bereziak. Ze egin behar da, eraikuntza aldetikan esan nahi dut. Eraikitzekotan kontuan hartu behar da kallejoia, guk esaten dugun kallejoia, osea, zezenak sartzeko, zuzenean kaletik sartzeko, enzierrotik, sartzeko, etzera ate zabal bat egin behar da. Eta hori eraikuntzan beti muga bat da, zera baldintza potente. Eta orduan hau egin zenean, ze soluzio eman zizaion arazo horri, baldan bera. Sarrera, kallejoiaren sarrera, sarbidea, da baldan bera. Eta area tokia, el ruedo, esaten dena ere bai dago terrenotik, lurretik, azpitik. Badoka desnivel diferentzia bat, ez? Orduan adibidez, hori egitean egin zuten kallejoia, gaur egun dagoen moduan, baina sartzen baldin bagara zen plazan, sarbide nagusitik ezkerraldean dago kallejoia, eta orduan han dago zubi bat. Kallejoia salbatzeko. Eskailera batzuk igotzen dira eta gero jaitsi behar dira. Lehen hasieran ezen horrela. Bazen dena apielano, zuzenean. Zer egiten zen, kallejoiari altuera emateko, goiko aldea, ezen fijo, ziren bi txapa, bi ate, irekitzeko modukoak, goiti, irekitzeko, eta orduan, enzierroa egitekotan, zabaltzen ziren, gora, eta bukatuta ixten ziren berriz. Plantxa sendoak ziren, metalezkoa eta burnizkoak, eta oso sendoak. Eta behin, halako batean, ez da jakiten oso ongi, istripua izan zen, nahi gabeko istripua edo sabotajentzeko bat. Halako batean, entzierroa bukatuta erori zen bat. Baina erori zen lurreraino. Eta eskerrak ez egoen inor, momentu hartan, oso arraroa, ze beti izaten da jendea hortik, ez egoen inor eta ezer gertatu. Eta orduan pentsatu hau ezinezkoa da, hau konpondu behar dugu. Eta egin zuten zubi hori, porlanezko zubia. Beste gauza berezi bat, zezen plaza hau erekitzekotan, hartu zen arkitekto oberenetarikoa. Momentu hartako, oberenetarikoa Francisco Urkola. Francisco Urkola donostiarra zen,
El Txofre egina zuen, El Txofre da Donostiako zezen plaza, hemen La Agrikola ere egina, San Francisco plazan, hori ere egina zeukan, hotel bat, beste, bazuen bere ospea eta bere esperientzia, ez? Eta ere bai egin zuen la Monumental de Sevilla. Sevillan betidanik izan da plaza bat, zezen plaza bat, La Maestranza, hori da, betikoa. Baina La Maestranza oso txikia da, eta orduan oso garestia, han sartzeko oso garestia, orduan geratzen zen, han beti joaten da la elite, ez? Osea, jende nagusia, Sevillako jende nagusia. Orduan, Joselito el Gallo, toreroa, bere garaian, bere momentu hartan, Joselito eta Belmonte ziren nagusiak, torero nagusienak, ez? Haien artean, jendearen artean, zegoen zera lehia bat, ez? Nor maion nor, beti. Baina haiek ziren lagunak, oso lagunak. Ordan haien artean ez egon inongo problemik. Kontua da, zezenketetan, nolabait arerioak zirela, baina maila horretan besterik gabe, ez? Joselito el Gallo oso gaztea, 19 urte, oso mutil gaztea zela, pentsatu zen, egin dezagun beste zezen plaza bat, jende arruntarentzat. Jende guzia, zale guziak sartu ahal izateko, ez? Eta egin zuen, ez era La Monumental de Sevilla, Sevillakoa, ez? Eta Francisco Urkolak egin zuen. Momentu hartan oso teknika berritzaile bat zegoen, eta zen el cemento armau, porlana, burdinez, barrutik burdinez zera sendotuta. Eta teknika berria zen. Eta orduan, han erabili zuen teknika hori. Baina, Maestranza zaleak eta Monumental zaleen arteko, Belmonte tarrak eta Joselito tarraen arteko tirabirak eta lehiak eta historiak zirela eta, total, zer gertatu zen, sama proba egitean, la prueba de karga esaten dena, plaza berri hartan, egitean ondoratu zen. Ondoratu zen zati handi bat. Susmoa zen, ere sabotajea izan ote zen. Ordan banan geratu zen kontua, total, berreraiki zuen, azkenean inauguratu zen, gaur egun ja ez dago, 30 urtetan ja ibili zen, plaza hura, handia, baina gero kendu zuten ere bai. Baina, sama horrekin etorri zen Francisco Urkola ona. Eta esan zuen, hemen, egingo du gauza bera, planoa dira nahiko antzekoak, Sevillako Monumentalak eta hemengoa, oso antzekoak, baina hasieratik hau berriz ez zait gertatuko. Eta orduan sartu zuen burdina a tope, baina a tope, porlanen barruko burdina da a tope. Eta, zer gertatu zen, garestitu egin zen. Gero, terrenoa, orubea, zen sakan bat, hori lisatu egin behar zen, nibelatu ez. Beste alde batetikan, ez ekiten, baina azpian badago iturri bat, lurpean badago iturri bat. Ezaguna zen, erromatarren garaian ja erabiltzen zen Nabarreria hornitzeko, Nabarreria auzoa hornitzeko. Bazekiten han zegoela iturri bat. Baina, nolabait, ez zenen besteako, baina bai, batzen hain besterako. Problemak izan ziren, zimentazioa egitekotan, problema larriak. Gehi, burdina. Eraikitzen ari ziren bitartean burdinaren prezioa igo zen. Total, azkenean enpresa konstruktoreak izan nahi dute, porrot egin zuen eta desegin zen. Ezen porrotik aragarre, erabatekoa, ze jarraitu zuten, baina, zezen plaza egiteko elkartu ziren hainbat enpresa txiki ez. Ordan ja hori desegin zen, nor bere kabuz ibili zen gero arrez geroztik. Baina, kontua da hori. Eta eraikuntza da oso sendoa. Urteetan barna, urte hauetan,
egin dira hainbat berrikuntza, zaharberritze, egokitze, lanak, izan dira asko. Aurreko hamarkadan egin zen beste azkenekoa, bukaeran, osea, pandemia garaian. Egin zen azkena, seguritate neurriak egokitzeko, ez? Eta betidanik esan dute, zera arkitektoek eta, eskua sartzea, aquí, meter mano es muy difícil. Osea, zerbait aldatu behar baldin baduzu, kendu eta gero jarri eta moldatu, oso zaila da, oso sendoa dago plaza hori. Hori izan da, ez dakit beste bitxikeri bat, ez? Oso interesgarria. Eta baduzu beste bizitaren bat programatuta hemendik aurrera? Igual, irailan errepikatuko dugu bizitaldi berdina. Baina, Ateneo ja proposatu dit beste hainbat bizitaldi, ibilaldi gitatu egitea adibidez Medialuna parkean, eta harresiak batez ere gaur egun ez dauden harresiak nola zeuden, nondik nora, eta hori interesgarria da. Nik normalean egiten ditut hitzaldi batzuk, euskeraz eta erderaz, Zibiboxen. Eta orduan, handik etorri dira beste ekintza hori. Noiz egiten dituzu, Zibiboxen? Udaberrian eta udazkenean, normalean. Azaro abendua artean, dira bi hitzaldi urtero, baina bikoiztuta, erderaz eta euskeraz. Orduan lau, baina bi gai bakarrik, ez? Eta orduan izaten dira, udazkenean eta udaberrian gutxi gora bera, otsaila, martxo, aprilan, edo azaro abenduan. Eta hortik, nolabait esateko, etorri dira beste gauza hauek, ez? Eta, nik ez nuen uste, baina jendetsuak izan dira, jendea badago horren gozez. Eta euskal munduan ere bai, eta hori da harrigarria. Erdal munduan bai, betidanik izan da, bai euskal munduan, euskara mundua geratu da pixka bat horra parte ez, baina ez, nabaritzen da hemen Iruñan badagoela, Iruña zale asko euskaldunak direnak ere bai. Eta hori, pozgarria da, oso pozgarria. Publizitate txiki honekin utziko dugu gaurko saioa, plazer bat izan da, eta gero hurrengo 2 aste ikusiko dugu elkar, ez, berriro edo. Nahi duzuenean. Eta beste historia batekin etorriko zara. Hori da. Agur. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Ikus ditzagun Iruñeko udaleko azken albisteak. Dirurik gabeko truke azokak ingurumen hezkuntzako museoan erosketaren alternatiba iraunkorra eskainiko du ostiral arte. Interesdunek egoera honean dauden 6 objektu trukatu ahal izango dituzte berrerabilera eta jasangarritasuna sustatzen dituen ekimen batean. Arrotxapeako komunitate energetikoa ostegun honetan aurkeztuko da 8 hilabeteko prozesu parte hartzaile baten ondoren. Talderagilea energia komunitatea osatzeko lanean aritu da, eta interesa duten pertsona berriei ireki zaie. Iruñeko udalak 280.425 euroan esleitu du Gazteluko plazako, foruetako, konpainiako eta sarasateko ekitaldien ekoizpena Sanferminetarako. Halaber, 26.807 euro bideratu dira udaletxearen inguruko ekitaldiak sonorizatzeko. Hala nola, Pobre de mi eta Txupinazoa. Gaurko saioaren amaierara iritsi gara, plazer bat izan da, eta bihar berriro ere hemen engonen gara, beste elkarrizketatu eta beste eduki batekin. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.